Egunon berriro. Gaur Lurra planetaren bigarren bideoarekin hasiko gara. Aurreko bideoan ikusi genuen zelan ataral ditugu datuak lurbarneko egituraren ingurukoak. Eta gaur zentratuko gara Lurraren barneko egitura eredu desberdinetan eta Lurrazaleko erliben inguruan dauden teorien inguru. Antzinan uste zuten kontinenteak gaur egun bezala egon direla beti. Eta Lurra beti izan dela gaur egun ezagutzen dugun moduan. Baina, aurreko mendearen hasieran, Wegener izeneko zientzilariak beste proposamen bat egin zuen. Eta kontinenteen jitoa izeneko hipotesia aurreratu egin zuen. Zergatik hori? Ba, hainbat datu batu zituen, ikertu zituen, eta horri forma eman nahien proposatu zuen hori. Ze datuak dira horiek? Bera konturatu zen kontinente desberdinetan, gaur egun oso urrunduta dauden kontinentetan, aintzineko eta garai bereko glaziazioen aztarnak zeudela. Eta aldiz, hemen agertzen ez diren Eurasia eta Ipar Amerikan, konturatu zen garai horretan, ko harrietan, klima tropikaleko aztarnak zeudela. Hori izango litzateke froga paleoklimatikoa. Beste froga bat, bera proposatu zuena izan zen geografikoak. Froga geografikoan argi dago Sudamerikaren kostalerroa eta Afrikaren kostalerroa aukatu egiten direla, enkajatu egiten direla. Eta gauza bera egin daiteke beste kontinentetan ere, irudian agertzen den bezala. Beste froga bat bera proposatutakoa izan zen froga geologikoa. Zertan datza? Ba, bueno, bera konturatu zen adibidez Hego Amerikan eta Afrikaren lurraldeak aztertuta, adin bereko mendikateak eta harriak zeudela kontinente bietan, eta biak aukatu ezkero bata besteren jarraipena zutela. Hemen jabardura txikitxo bat. Bere garaian esan ezagutzen itsaso azpian dagoen plataforma kontinentala noraino ailegatzen zen. Lurralde hori dira pizkat gris ikusten direnak hemendik, hauek izango lirateke plataforma kontinentala, eta konturatu egiten bazarete, aukatze hori, bai? Hobea da, baldin eta plataforma kontutan hartzen badira. Baina, bueno, PGNR-en garaian esan ezagutzen egitura hori, plataforma. Dena den, beste froga bat, froga paleontologikoa. Kasu horretan, lehorreko bizidunen fosilak aurkitu egin dira kontinente oso urrunetan eta klima oso desberdina duten lurraldetan. Eta hori, neko zaila izango litzateke azaltzea, gaur egun kontinenteak beti egon badira, gaur egun bezala. Baina ahokatu egiten badira puzle piezak bezala kontinente guztiak, orduan bai ulergarri bihurtu egiten da animali edo landare hauek banaketa hori erakustea. Eta datu guzti hoietan, oinarrituta kontinente jitoaren hipotesia gero teoria bihurtu zana proposatu zuen. Berak, kontsideratu egiten zuen, pentsatu egiten zuen kontinenteak higitu egiten direla, mugitu egiten direla lurrazal ozeanikoaren gainean. Bere garaian esan ezagutzen itsasoaren azpian zer zegoen, eta pentsatu egiten zen ozeanoaren ondoa laua zala. Eta berak pentsatu egiten zuen kontinenteak, itsasontziak balira bezala, mugitu, desplazatu ingo ziela, edo barkatu lurrazal ozeanikoaren gainean. Bere bigarren ideia edo proposamena zen, bere ustez, aintzinean, kontinente guztiak batuta egon zirela. Eta kontinente multzo, kontinente erraldo jorri, Pangea izena jarri zion. Eta hauze, izango litzateke Pangean gaur eguneko kontinenteek eukiko zuten kokapena. Hirugarren ideia.
Kontinenteak mugitzean, aurrekaldean dituzten materialak tolestu egingo zirela esaten zuen berak, eta hori izango litzatekeela mendilorroen kokapena. Gutxi gora bera, marrazki honen bidez adierazi egiten dena. Hau da, desplazatzean erresistentzia aurkituko zuen eta horregatik kontinentaren aurrekaldeko materialak tolestuta horiek izango lirateke. Laugarren ideia, atzeko lur zatiak geldituko ziren kontinentea desplazatzean. Eta atzean utzitako lur zati horiek osatuko zituzten arku islak. Hemen oso txiki ikusten da, baina hau Hego Amerika izango litzateke, hau Antartidaren punta, eta ikusten da kurbatuta daudela gune horiek, eta atzekaldean daudela irla batzuk arku forma gutxi gora bera dutenak. Kauza bera gertatuko litzateke Antillekin adibidez. Bere teoriaren azken proposamena izan zen, bueno, eta frogatuta dago kontinenteak mugitu direla, baina zerk mugiarazi ditu. Hor dago kakoa, hau da bere teoria osoaren punturik ahulena. Bera proposatu egin zuen lurraren biraketak eragindako inertzia indar bat, indar zentripeto bat, baina ez zeukan inongo oinarririk. Eta batez bek oso kritikatu izan zen garai horretan teoria hau puntu honen gaitik. Aurreko mendearen erdialdean gutxi gora bera, Arthur Holmesek izenekoak proposatu egin zuen kausa bat, holan kontinenteak mugierazi ahal izango zituena. Bere proposamena izan zen, konbekzio korronteak sortzen direla lur barnean, eta hori berotze erradiaktiboen gaitik izango liratekela. Hau da, material erradiaktiboa daude lur barnean, erradiaktibitateak materialak berotu eta konbekzio korronte batzuk sortuko ziren alde plastikoagoan. Teke konbekzio korronte hoien animazio bat. Niko ondo dagoena. Eta suposatzen da horregatik mugimendua sortuko. Hamarkada batzu geroago, beste teoria osoago bat garatu zen, plaken tektonika izenekoa. Baina hau, berau, beste bideo baterako itxiko dugu.